Agur tardi, ikasle agurgarriok, oraingo honetan informazio iturriak telebistan izeneko gaia ikusiko dugu. Eta horretarako, slog.median sartu behar duzue eta badakizue hor daukagula gure bloga, edo beto esan da irakaslearen bloga da, berrien idazkera telebistan izeneko blog horretan, hogeita batgarren gaia hain zuzen horixe da. Informazio iturriak telebistan. Bueno, lehenengo eta behin definizioa eman behar dugu eta gainera definizio hori delimitatu, ez da, mugatu nolabait. Zalantzarik ez dago gai garrantzitsua eta gogoeta asko egitekoa dela, ondoren jorratuko duguna informazio iturriena. Azken finean iturriak fidegarriak izan ala ez, hori kontu hori oso importantea da. Irrati emandegi batek edo telebista batek albisteak nondik jasotzen dituen jakiteak eta kanal horiek aztertzeak asko adierazi aldigu telebistaren ezaugarriaz. Berri emaile kopuruaz, baita ere, eta telebistaren joera ideologikoaz. Ze nolako iturriak eta joera ideologikoa ere bistakoa izan daiteke jakina. Edabidearen eta iturriaren artean simbiosia egon ohi delako gertatzen da hori. Iturriak eta edabideek elkarren beharra dute, elkarrekiko dependentzian daude. Horrezatik oso gai korapilotsua da eta importantea ondo aukeratzea gure iturriak, kazetariok, berri emailiok, kasu honetan telebistalariok ditugun iturriak. Jose Mari Caminos irakaskideak 1985ean honetantxe dakusa kazetarien jardueraren koska eta honako hau dio Caminos bermiotarrak. Iturriek kazetariak behar dituzte, konfidentziak entzulearen gana hel daitezen. Eta kazetariek iturriak behar dituzte informazio onena eman alizateko. Izan ere, informazio iturria kazetarien jardueraren gai garrantzizkoa bilakatzen da. Beste alde batetik, Manuel Lopezek 1985ean, urte berean beraz, goeta polit bat eragiten die irakurle eta telebistalari gaiei. Informazio iturria zer izan daiteken adieraziz. Eta honako hau dio Lopezek, kazetariak ez du albisterik asmatzen. Kazetaria beti ezin da izan notizia bilaka daitezken gertaeren lekuko. Kazetaria lekukotasunetan oinarritu behar da barriak emateko. Albiste orok du atzean lekukotasuna. Lekukotasun hauei informazio iturriak izena ematen diegu, maltzurrak eta honestak daude. Eta hor bukatzen da hain zuzen López irakasleak dioena. Hortaz, iturriaren gaiak erlazio zuzena dauka irratilarien langintzarekin, telebistalarien langintzarekin, eta informazioa baldintzatzen du era batera edo bestera. David Randall britaniarrak 1989ean Associated Press agentziako Mort Rosenblum kazetariaren hitzak bere egiten ditu, langintza horren garrantzia eta beraz informazio iturriena asaltzeko. Eta honako hau dio Randalek. Suhiltzaileak gauerdian sute abisua jasotzen duenean, prakak jantzteko eta sua matatzeko baino ez du denborarik. Berrien maileak makina bat pertsonari azaldu behar dio nok edo zek eragin zuen sutea eta zergatik. Hor bukatzen dira Randalen hitzak. Nola nahi dela sarrera honetan informazio iturria sakonago definitu beharra dago, telebistako informazio zaioetan erabiltzen direnak aipatu aurretik. Egia esan, iturri kontzeptua oso ambigua da. Bloomberg eta Gurevich autorek ere adierazi duten bezala, zeren eta iturria bera ordezkatzen duten erakunde, gizatalde eta gizakaba eta gizabanakoei ere aplikatu baitzaie.
Abraham Mollesek ematen duen definizioarekin hasiko gara. Autore honek nahiko ondo azaltzen baitu iturriaren kontzeptua. Mollesek jario eta putzu berbak darabiltza iturriaren adiera azaltzeko. Abraham Mollesen aburuz, iturria mezu jarioa datorreneko lekua da. Eta putzua mezu jarioa jasotzen deneko lekua. Apika edo agian hobe genuke leku hitzaz gain beste hitz batzuk erabiltzea, zeren toki fisikoa adierazteaz aparte, iturria, pertsonak edo erakundeak ere izan baita itezke. Nola nahi ere, bilafainek eta besteekin bat etorriz, definizio ona da Mollesena, komunikazio prozesu bati bait dagokio. Eta eman dezagun definizio hori Mollesek ematen duena. Mollesen definizioa osatuena da agian, zeren iturri kontzeptuak putzu eta komunikazio prozesu baten erreferentzia egiten baitu. Komunikazio prozesu hau ez da simplea baina. Kate luzea dela esan genezake, elkarren ondoko iturri eta putzu osatua. Eta kate maila bakoitzak bitartekotza prozesurako funtzioa eduki dezake, jakina. Sistemen teoria orokorreko kutxa beltzen antzekoa da, bere input eta outputekin. Hori da Villafañek bere liburuan esaten duena. Liburu hori 1987koa da. Beste alde, Mariano Severianek 1981an honako definizio hau eman du iturri kontzeptuaz. Komunikazioaren teorian, komunikazioa sortzen duen eta mezuak igortzen dituen erakunde oro. Definizio orokorra eta baliagarria da, kazetaritza ikertzen dugunontzat eta kazetaritza ikasten da biltzanentzat. Bide beretik, López Zuazok, 1985ean, notizia baten datu etorki modura definitzen du informazio iturria. Definizio zabal honetan, gertakariaren protagonistatik hasi eta ospitale edo aireporturaino hainbat informazio iturri sartzen dira. Ikerketak egiteko orduan, kasuistika larregizkoan jauzi algara, hori egia da, bide bertsutik doa Vázquez Montalbanek emandako definizioa 1973an eta honela dio Vázquez Montalbán zenak. Informazio iturriak egia esan gertakariak beraiek dira, edo gertakarietako protagonistak. Definizio simplea, baina oso ulergarria eta egokia. Azken definizio hau, beraz agitz zabala izan arren, zer pentsatu eman behar digu. Edozein kazetarik beti eduki behar baitu gogoan protagonisten hitzek balorea handia dutela eta itzoiek lortu behar dituela. Protagonista bera, elkarrizketatzea edo eta gertakariak izan diren lekuetan irudiak eta argazkiak kausitzea, lortzea. Hori da gure zeregina telebistalariona. Zeregin hau guztiz garrantzizkoa da eta era horretan informazioa gertu-gertutik eskaintzen baitiegu entzulei. Informazio iturriaren kontzeptua ur sorburu modura errepresenta daiteke. Nik idatzitako liburu batean, 1987an hori nioen. Ura datu informatiboak dira, informazio ekaia alegia. Eta telebistako berriemaileak datu horiek zenbat eta beheragotik harrapatu, hainbat eta handiagoa da informazioa kalitate eskasakokoa izateko posibilitatea. Hortaz, nolabait kazetariok, berriemaileok hurbildu egin behar dugu iturriengana, eta iturri hoietarik edan. Izan ere, informazio iturriak kazetariari informazioa edo datu informatiboak igortzen dizkioten pertsona, erakunde edo zerbitzuak dira. Informazio osoa, hau da, asko aldatu gabe transmititzeko eran dagoena, edo datu informatiboak, kazetariaren esku informazioa osatzeko balio dutenak. Definizio honetan, bistan denez, argitalpenak eta dokumentazio zerbitzuak ere iturritzat jotzen dira.
Dena den, iturri ororen atzean gizakiak daude. Gizabanakoaren eraginez hornitzen da informazioz iturria edo putzua. Horren arabera, gizakiek igorria da erakunde edo zerbitzu iturri desberdinetatik datorren informazioa. Benetako kontzepzioa hori izan arren, erakunde eta zerbitzuen baitan ere jartzen dugu iturri terminoa, Angel Faust irakasleak ere egin duen bezala. Horrela, adibidez, iturria teletestua dela diogunean, teletestuaren zerbitzua eskaintzen duten gazetariengan pentsatu behar dugu. Edo albiste agentzia dela diogunean, erakunde informatibo horren atzean dauden berri emaileengan pentsatu behar dugu. Berdin, Twitterren kasuan. Twitterren atzean beti daude pertsonak, eta pertsona horiek dira berri emaileak, informazioa igortzen dutenak. Molesengana itzuliz, eduki analisi aplikatzen zaien mezu guziek bi alde dituztela aipatu behar da. Mezu denotatiboa, esaten dena, eta mezu konnotatiboa, esaten den era edo moldea. Beraz, mezu denotatiboa, berriro, errepika dezagun, esaten duguna, eta mezu konnotatiboa, esaten den modua. Elkarrekin datoz, iturrietarik, heltzen zaizkigun informazio guzietan, alde semantikoaz eta alde estetikoaz ari naiz. Adieren alorrean murgiltzen den errealitate alde batetik eta adierazteko moduekin eta estetikarekin erlazionaturiko alorra bestetik. Bi errealitate edo alor hauek aintzakotzat hartzekoak dira albistea sortzen denetik uineratu edo papereratu arteko komunikazio prozesu osoan zehar. Iturrietatik, beraietatik garatzen dira bi alor hauek, eta bitartekoak zenbat eta gehiago izan, hainbat eta fidegarritasun txikiagoa eman behar diegu informazioei. Kazetariek ongizko dakite zeinen garrantzitsua den hori, eta horregatik eduki behar dute hasieratik argi zenolako iturriak nahi eta behar dituzten. Bueno, hori izan da lehenbiziko atala, orain pasagaitze zen atal garrantzitsu bat aipatzera, eta hori da sailkapenena, hau da, informazio iturriak nola sailkatu alditugun, zenolako informazio iturriak ditugun alegia. Lehenengo eta behin, esan dezagun bi bide segitu ohi direla informazioa lortzeko edo erdiesteko. Alde batetik, edabideak berak bilatutakoan aurkitzen den informazioa dago, eta bestetik gizarteko erakunde, pertsona zein elkartek komunikabideetara bidaltzen dutena, interesak eraginda biztan denez. Mar Font Cuberta Katalanak dioen bezala, bi bide hauetan barna abiatzea eta beraietan gertatzen direnak, edabide eta iturrien arteko harremanak aztertzea, albisten ekoizte prozesuan jasotzen den zeregin konplexuena eta oinarrizkoenetarikoa da. Beraz, prozesua ezin daiteke ongi aztertu, iturrien sailkapena egiten saiatu ezean. Lan exhaustiborik eta nekezik egiteko asmorik gabe, ondorengo lerroetan iturrien zenbait sailkapen interesgarri jarri nahi ditut zuentzat. Irratilariek informazio biltze lanean dauden utxuneak, okerrak eta iturri batzuekiko gehiegizko menpekotasuna ikus ditzaten. Bai irratilariek, bai telebistalariek ikusentzunezkoen alorrean lan egiten dugunok alegia. Honetan, batzutan testu honak egin dituen pertsona izan da Jose Maria Casasus, irakasle katalana. Eta esan dezagun Casasusek 1988an hiru multzo handitan banatzen dituela kazeta albisteak lortzeko metodoak. Lehenbiziko multzoa baliabide pertsonalak eta kazetariaren beraren iturriak dira. Guk, kazetariok garen aldetik, ditugun iturriak. Bigarrena, ohiko iturriak, hau da, konbentzionalak direnak, eta bukatzeko hirugarren multzoan informazioaren iturri espezifikoak eta noizbeinkakoak.
baten batek pentsa dezake hiru multzo horietariko bakar batek ematen dizkigun errekursoak nahikoa izan daitezkela informazioa lortzeko. Hala ere, eskuragarri ditugun baliabide eta iturri guztiak dira baliagarriak gure informazioa gorpuzteko. Casasus irakasle katalanak dioskun bezala, informazio lan baten bikaintasuna iturri eta baliabideetan jartzen diren egina lehi esker kausitzen da. Baina jar dezagun ondorengo laukian Casasusek egindako albiste iturrien sailkapen osoa. Eta lehenbiziko atalean baliabide pertsonalak eta kazetariaren beraren iturriak aipatzen ditu eta esaten du pasiboak, aktiboak eta pertsonalak izan daitezkela. Hiru molde daude hain zuzen sailkapen horretan. Baliabide pertsonalak eta kazetariaren beraren iturriak. Azal ditzagun lehenbizikoak, pasiboak. Bueno, pasiboetan behaketa zuzena edo ustegabekoa dago. Entzunaldie sistematikoak eta irakurketa kontingentea. Baina agian hitz hoiekin ez da oso ulergarria. Esan nahi dut, batzutan ba, nahikoa dela irakurtzea liburu bat konturatzeko elementu informatibo interesgarri batzuk egon daitezkela, eta orduan ba, horregatik esaten dugu kontxo. Ba, irratia entzun dugula, entzunaldi sistematikoa egin dugu, bat batean, eta ara, hortik jasotzen dugu informazioa. Horregatik baliabide hoiek pasiboak dira, kazetariaren iturri pasiboa nola bait. Irakurketeekin berdin gertatzen da, irakurketa kontingentea da, idazgelan gaudelarik irakurtzen dugu aldizkari bat eta konturatzen gara ekai informatibo interesgarria dagoela hain zuzen informazioa osatzeko eta horrexegatik Casasusek iturri pasiboetan sartzen du hori irakurketa kontingentea. Bigarrena, aktiboak. Ikerkuntzaren, elkarrizketa teknikoen eta dokumentazioaren bitartez lortzen direnak. Horiek dira iturri aktiboak. Eta hirugarrena, pertsonalak. Kazetariaren hezkuntza akademiko eta kulturala, bere oroimen profesionala, kazetariaren agenda profesionala eta harreman publikoak eta fitxategi eta artxibo pertsonalak ditugu hor, ezta? Hau da, geure iturriak, pertsonalak direnak, hain zuzen ere. Bigarren multzoan, ohiko iturriak. Eta hor, Casasusek dio iturri antolatuak direnak, hoiek osatzen dutela atal hori, ezta? Albiste agentziak, esan dezagune, prentsa kabineteak, kazeta aldizkariak, buletinak, liburuen ustuketa metodoikoa, eta irrati eta gainerako ikusentzunezkoen entzunaldi edo behaketa sistematikoa, beste telebista bat, beste kanal bat ipintzen dugu jakiteko zer esaten duen, eta bar, da, orduan ba, iturri hori, ohiko iturri bihurtzen da, normalian asko erabiltzen dira ohiko iturriak, horrexegatik deitzen dira ohikoak. Baina nik uste dut argi dagoela zer den. Eta hirugarren multzoan, informazioaren iturri espezifikoak eta noizbehinkakoak jartzen ditu Casasusek. Eta hor, berak dioenez, gertakariaren protagonistak, lekukoak, erakunde publikoak, alderdi politikoak, sindikatuak, gizarteko elkarte desberdinak, enpresak eta gizartean eragina daukaten pertsonak izan daitezke. Noizbehinkako informazioak hortitzek agertzen dira, datozkigu, eta horrezeatik horiek ere garrantzitsuak dira. Bueno, Casasusen zalkapena ikusi eta gero, orain Villafañe, Bustamante eta Prado irakasleek beste zalkapen bat egin zuten 1987an, urte hartan, eta honako iturriak bereizi zituzten irrati telebistako lan ohiturak aztertu zituztenean. Eta asko dira, az gaitezen, lehenbizikoa zentro erregionalak. Deskonexioak izaten dira batzutan, badakizue, Espainiako telebista publikoan, da orduan iturria zentro erregionala izan daiteke. Bigarrena, berrien maileak eta erreportariak.
biztan da, eh? Hau ere oso importantea. Hirugarrena, dokumentazioa eta edabideko agenda. Laugarrena, gobernu iturriak. Telebista handietan badakizue hori importantea dela, eta gobernuek ere baliatzen dituzte edabideak hain zuzen beren gauzak plazaratzeko, eta horrexegatik esaten dugu gobernu iturria ere hor dagoela eta asko erabiltzen dela telebista handietan. Bostgarrena, patronalak eta enpresari elkarteak. Eta patronalak, esan aipatu ditugun bezala, ba, seigarrena sindikatuak, biztan denez. Zazpigarrena, alderdi politikoak, ere bai, jakina. Zortzigarrena, erakunde sozialak. Bederatzigarrena, adituak. Hamargarrena, testigantzak. Testigantzak, hau da, protagonistenak, edo zerbait esan behar duten pertsonenak. Hamaikagarrena, albiste agentziak. Hamabigarrena, beste informazio edabide batzuk. Eta hamairugarrena, bestelakoak. Diferenteak direnak, gainontzekoak. Beste autore batzuek beste esalkapen bat egiten dute, eta esaustiboagoak dira, esate baterako David Derry eta Javier Muñoz bi kasu horiek ipintzen ditut hemen. Hauentzat, hainbat news beat sektore edo iturri tegi bereiztu behar dira. Horiek aipatzen dituzte, erabaki zentroak, hezkuntza zentroak, bidaiak, kirol esparruak, sektore baztertuak. Gogora dezagun David Derrick ondokoa adierazteko darabilera news beat hitza, eta dio: a beat is the news source or sources for which a certain newsman is responsible, and in a large community there may be several new beats. Zailkapena, informazioaren eskuragarritasun mailaren arabera egingo bagenu, lehendarra, bigarrendarra eta horrelakoak aipatuko genituzke. Beraz, beste sailkapena egiteko beste era bat da, ba, iturriak sailkatzeko. Horrela, telebistako berri emaileak gertakariaren lekuko zuzena balitz, lehendarra izango litzateke, iturri lehendarra edo primarioa. Bitartekari gehiago egonen balira, ba, bigarrendarra, hirugarrendarra, tertziarioa, alegia, eta abar. Horrelakoak ukan genituzke. Albiste batzuk esklusibaz ematen dira zenbaitetan, hori gertatzen denean iturri lehendarrari egiten diogu referentzia, hots, kazetariari berari. Edota iturri bigarren dar edo hirugarren dar bati informazio privilegiatua ematen digunari preseski. Iturri privilegiatu hoiei smartphone kubertak fuentes exclusivas deritze. Izaera desberdina dute, ordea. Iturri konpartituek, hau da, telebista estazioari albisteko puru jakin bat igortzen diotenak informazio zerbitzuen eguneroko lana erraztearen. Beste alde, interesgarri deritzot, Jose Martínez Sousak iturriak nola zailkatzen dituen azaltzeari. Gaztelaniaz, iturri kontzeptuari jarri hoi zaizkion adjektiboak baliatuz, iturrien tipologia zabala egindu Martínez Sousak, prentsa idatzirako bezala ikusentzunezkoetarako ere balio duena. Eta honako hau dio, hor daukazue, slog.median, berak Martínez de Sousak esandakoa. Zalkapen honetan lehenbiziko iturri ahalduna da edo baimendua, hau da, aipa ezin daitekeen iturri ofiziala. Bigarrena, ongi informatutako iturria edo iturri ona, zehaztu ezin daitekeen iturria, baina informazioa berma dezakena da. Hirugarrena, kontsulta iturria, kazetariari lagungarri zaizkion liburu eta lan intelektualek osatzen dutena, dela hiztegia, dela urtekaria, dela entziklopedia,
artikuluak eta bar. Laugarrena, iturri dokumentala. Argitalpen baten kontsulta elementuek osatzen dutena, hala nola, argazki artxiboa, ebakiak, agiri, egiaztatuak, gutunak, dekretuak, legeak, arautegiak, fitxa, biografikoak, eta bar. Ba, dokumentazio zientzietan ikasten diren gauzak dira eta zuek ere dagoeneko segurazki asko dakizue horren inguruan. Bosgarrena aipatzera pasagaitezen, atzerriko iturria. Bistan denez, atzerrian dagoen iturria edo nazioarteko informazioa igortzen duena da. Atzerritik ba, bereziki bidalitako berri emailek bidaltzen duten informazioa da, eta bistan da, telebista handietan nahiko ondo zaintzen dutela hori, horrezagatik bidaltzen dituzte ba, korrespontsalak. Seigarrena, iturri individuala. Berri emaile korrespontsal edo kazetaria, bistan da zer den, horre ez du zer gehiago esan behar. Zazpigarrena aipatzera gatoz orain, eta erakunde iturria edo iturri instituzionala dela esan dezakegu. Pribatua zein publikoa den erakunde baten prentsa kabinetea edo harreman publikoetarako bulegoa izan daiteke. Erakunde iturria edo iturri instituzionala. Zortzigarrena iturri lokala da. Edabidea dagoen eskualdean kokaturik, noizean behin zein maiztasunez informazio interesgarria eman dezaketenak. Besteak beste polizia, ospitalak, edo ospitaleak, suhiltzaileak, erakunde zibikoak, gaztetxeak, eta bar. Bederatzigarrena, iturri nazionala, interes nazionaleko informazioak datozeneko guneak. Hamargarrena, iturri ofiziala, gobernuaren eta beraren erakunden izenean informazioa igortzen duen gunea. Gobernu batek hainbat sail edo atal ditu, eta orduan ba, atal hoietan sortzen diren informazioak eta bar bidaltzen dira, eta ba, hoietxek dira iturri ofizialak. Hamaika garrena importantea da, iturri ofiziosoa, bere izenean eta ez daukan karguaren izenean informazioa igortzen duena da. Hamabigarrena, iturri partikular edo pribatua, bere izenean informazioa igortzen duena, ez besterik. Eta horrelatxe bukatuko dugu hain zuzen informazio iturrien gai hau. Berriro dio, telebistan garrantzi berezia duela gai honek, eta normalean badira kazetariak edo berri emaileak esaten dutenak ba, segun eta zen olako iturriak erabiltzen dituzun, ba, horrelako txea da zure telebista, ez da? Eta hori etengabe ikusten dugu telebista desberdinetan, kanaletan, teleberrietan, iturriak ba, ikusten edo iturriei erreparatzen diegunean, konturatzen gara, ba, zama ideologiko handia dagoela eta iturriek, beraiek erakusten dutela hori, ez da? Bueno, ba, hause izan da dena, informazio iturriak telebistan, 21. Posta edo sarrera berrien idazkerai telebistan izeneko blogean, gogoratu, slog.median daukazuela, eta baita sare sozialetan. Eskerrik asko eta ondo izan!